Lehenengo tamen gogora ekarri nahi dut, Arrasaten gaudela 2017-tik. 2017-tik gure eskuk bere astero, amabostero, hilabeteroko bilerak Arrasaten egin dauz. Eta Goierako kideek galdetzen ziaten ea nondik datorren, maitasun historia hori. Nik uste gaur inauguretzen dugun, egoitza berri honekin sendotu baino ez dela egiten harreman hori. Eta beste lagun batzuri ere esan diet, herriak ere ondo hartu behar zaitula. Eta guk sentsazio hori daukagu. Arrasatek gure esku gozo da begikor hartu duela. 2017-tik gaude hemen, eta aurreneko eskertza joan behar da Jose Antonio eta Pilarri, Naroki dendan. Denda izan zana, hantxe egin izan ditugu, 7 urteren buruan, hainbat eta hainbat bilera. Batzutan buka ezinak. Elkarri begiratu eta esan, utzi beharko dugu eta datorren astean. Iristen garen no baitera. Zenbat gogo eta zenbat hausnarketa, zenbat eztabaida. Baina 2017-tik eta gaur arte, gure esku planteatu dituen, hainbat eta hainbat erronka eta mugarri, hor jaio dira. Bigarren aitortza da, gaur, hemen, ze leku ederra, ze leku txukuna, baina lekua oraindik txukunagoa izan zedin, batzuk lana erruz egin dute. Eta hor unai eta bere egitak ere, merezi dute aparteko eskertza bat ze. Aurreneko hasieran pintatzera bakarrik zetozena, gero badakizu etxeetan moduan, ez da? Hasten gara pintatzen da gero hau ere ikutu beharko da, hau ere kendu beharko da, hau orain ez dago oso zehata. Hori gertatu zaigu, baina begira ze leku ederra. Baina kontuz, lekuak dira bakarrik. Gero barruan sortzen denak egiten gaitu komunitate, egiten gaitu familia, egiten gaitu lagun, egiten du erronka. Eta merezi da belako eta sinesten dugulako, gora zuek, eta ekainaren 7 danon Bilbon, herri libre bat. Eskerrik asko!